Bide Donostiak asteburu honetan etxean jokatu du partidua Aranberriren aurka. Naiz eta azken bi partiduak etxetik kanpora galdu, asteburu honetan garaipena lortu du 88 eta 51ko markagailuarekin. Egia esan oso partido ona egin dute. Uste dugu hemen daukagun emaitza, 37 gora, ja horrekin nahikoa ikusi dugu, baina partida benetan oso ona izan da. Izan ere, azkeneko bi asteetan kanpoan jolastu duzue, bietan galdu egin duzue, zer gertatu da hor, berara etorri zarete edo? Egia esan partido onak egin duzue, baina aurkari daita oso talde majo zian da, azkenen gaitziate partido, baina mintza gaur buelta eman dugu eta ondo hau. Zu lesionatuta zaude, baina noiz errekuperatzeko moduan, noiz ikusiko zaitugu berriz ere partiduan? Hemendikan bi aste o 3 astea ondo nago, baina gauza mediku kanpon dago eta revisio bat imaiat eta itxoitein nago, hendikan. Ja, jolasteko gokin? Gogaskokin, eta hau ikusita gero hendikan gehiokin. Egia esan oso ondo utzi du partidua hasieratik. Hasieratik ez, baina gero oso ondo jakin deu bereien defentsa hausten eta hor marketu diferentzia partidun. Azkeneko bi partidua kanpoan izan zen dituzten, bietan galdu, horrek nolabait edo animoan edo ere egin dizu da? Egia esan ez genitun galdu animon faltangatik edo galdu genitun jogadore batzu falta zaizkigulako, nik uste, eta jokua ez genolako ondo banatuta, baina alare partido peleatuk izan ziren, ondo jokatu genuen, eta baina bestek hobeto jokatu zuten, klaro. Baina, gogo falta etzan izan. Aurreko bi partida galdu dituzue, hau irabazi duzue, balantza pixka mugituko da horrek klasifikazioan edo? Bueno, azkenen erditablan gorean geratuko gara. Gaude, eta guen pixka gorazio. Gaude, 5. hau 6. postun, eta claro, gorago dauden taldek, astontan nik uste sorpresaik ez dala ongo, eta berdin mantenduko gara zeruna. Urrengo partidari begira, nola ikusten duzu? Mikeldi daukeu, eta ez da partido errezaik ez dago, kategoria hontan, beraz astontan gogor entrenatu beharko dugu zeruna, beti bezala.